Bueno, supongo que ahora habrá que... Bueno, orain agertokia aldatu egin behar da, biltzar osoan, hemendikan aurrera, aniztasun guztiak aztertuz joango gara, itzali batekin eta gero mai inguru bat izango dugu, eta entzun dugunaren arabera aztertu egingo ditugu entzundakoaren hainbat alderdi. Hemen utziko zaituztet, pasa nahi baduzue, izketen ari naizen bitartean, lanean ari baitzarete, denon antzera. Orain, analisi mai bat. Pati Bonetek kontatu digunetik abia puntu, eta lehen aniztasun hori ardatz hartuta, hau da, aniztasun funtzionala. La inclusión de las personas con discapacidad en el mercado laboral. Desgaitasuna duten pertsonak merkatuan sartzea, kontatu digu Pati Bonetek, dela hain zuzen dugun gizartean dugun erronka handienetako bat. Eta hemen aurrera egin dugu, sortu egin direlako enplegu zentro bereziak, non pertsona horiek beren ezaugarrietara egokitutako enpleguak aurki ditzaketen. Azkenean, merkatu arruntean integratu ahal izateko, hori da azken batean garrantzitsuena. Hain zuzen ere horri erreparatuko diogu orain desgaitasuna duten pertsonak lan merkatu arruntean sartu ahal izateko ematen jarraitu behar ditugun urratsak. Beraien langabezia tasa oraindik altua baita. Kongresuko lehen eztabaida mailan, behargin hoiei laguntza espezializatua ematea. Berrikuntza teknologikoa sustatzea eta lanpostuak beren beharretara egokitzeko laguntzak ematea. Vamos a ver cómo las innovaciones... Ikusiko dugu teknologiak nola lagun dezakeen desgaitasuna duten pertsonak lanpostuetan sartzen. Fernando Fantobak gai aurkeztuko du, baita lehen bai honetako parte hartzaileak ere. Fantobak defendatzen du pertsonen, teknologien eta ingurunen arteko interakzioa dena dela bizitzan, baita kasu honetan ere. Fernando Fantoba Hots enplegu eta inklusio politikak ebaluatzeko organoaren titularra. Fantoba gizarte hezitzailea da, giza baliabideetan masterra du eta soziologian doktoretza, 1979tik esku hartze sozial eta komunitarioko langile eta aktivista gisa jardun du, besteak beste nazioarteko aholkularitza independientean aritu da, baita publiko arloan ere. Gizarte gaietako sailburu ordea izan zen, 9. legegintzaldian, eta hainbat liburu eta testuren egilea da, fantoba.net webgunean irakurri daitezkenak. Fernando Fantobarekin utziko zaituztet. Orain, por favor, sube al escenario y contigo tus dos... Mesedez, Fernando, igo zaitez holtzara, zure bisolaskidekin batera zuk aurkeztuko dizkiguzu Virginia Carcedo eta Cristina Martín. Hola, Virginia. ¿Qué tal? Egun on guztioi. Tarte honetan, 3 hitz izan behar duzue buruan, 3 hitzen artean ibiliko gara, gaitasunak, teknologiak eta inguruak. Este rato vamos a girar en torno a... 3 hitz landuko ditugu, beraz, gaitasunak, teknologia eta inguruneak. Momentu askotan, Patiren esposizioan ikusi ahal izan dugu, elementu hau elkarrekintza nolakoa den, eta ze ingurunetan dagoen. Eta baita ere pertsonen gaitasunak nik pentsaratzi egiten dit, goizeko hitzaldian pixka bat gogoak egin gelditu naiz. Egia esan, inklusio politikak batzutan rollo honean oinarritzen dira, askotan, eta nik esan behar dut une honetan diferentzia aprobetxatu egin behar dela. Eta ez gara rollo honeko testuinguru batetik abiatzen. Eta badira okazio batzuk zeinean
ezaugarri bat edo beste duten pertsonak ezaugarritzea erabili izan da beste gauza baterako, beste garapen baterako. Beraz, uste dut ikuspegi hau presente izan behar dugula. Mailan dauden pertsonak, Virginia Carcero ella da, bera da 11ko fundazioko idazkari nagusia eta gainera eraldaketa bikaintasun eta berdintasuneko zuzendaria. Bai, eta Cristina Martin Andonegi, Bikontekeko osasun digitalaren eta teknologia bidimikoen saileko ikertzaile seniorra da. Gure erronka da lortzea lehenik eta behin lehenengo aldiz publikoak hitz egitea. Interbentzio txiki eta provokatzaile batzuk egingo ditugu lehendabizi, eta, zu hasi, Virginia, eta bakoitzak bere liburuaz hitz egingo du, eta gero galdererentzako tartea hitz egingo dugu, ingurune inklusiboaz eta teknologiaz hitz egingo dugu batez ere. Egun on denoi, eskerrik asko gonbidapenagatik, egia esan, Patiri Dragoien amarin pertsonaia hori uste dut aitortza publikoa behar duela. Ona etortzera konbidatu ni dutenean, nik banuen zerbait idatzita eta denbora igaroala pasatu eginda. Hau da, uztailean, hasi ginenean, biltzar honetaz hitz egiten eta mai honetaz hitz egiten, nik 11 fundazioan egiten ari garen proiektu ez hitz egiteko asmoa hartu nuen, baina ez dut bereziki horri buruz hitz egingo. Ara, une honetan teknologia oso bizkordoa, oso dinamikoa da, eta horrekin batera adimen artifiziala, eta pixka bat hitz egingo dut adimen artifizialaz, uste baitut paradigma horrek gure datorren aroa mugitu egingo duela. La inteligencia artificial como exponente mayor. Eta bi dokumentu garrantzitsu daude adimen artifizialean, bat apirilean, aurten argitaratu da, eta bestea da aurtengo urriaren 16ko beste dokumentu bat. Bi paper dira, lehena apirilekoa bi aditua handiek idatzi dute teknologia arloan, Richard Sutton eta David Silverrek idatzitakoa, eta aditu hauek hitz egiten dute esperientziaren aroaz. Eta gero, bada beste dokumentu bat, urriaren 16koa, aurtengoa, hor kolaborazio bat agertzen da Penn State Unibertsitatearen eta Txinaren arteko lankidetza batean. Teknologia arloan zuetenaz badakizute Txina eta Estatu Batuak lehiatzen ari dira eta ez datozela bat. Baina datoz eta kolaboratzen ari dira. Beraz, garrantzitsua da gaur egun egiten ari dena. Eta garrantzitsua da jakitea ere zertan den adimen artifizialan egiten denaren arabera edo planteatzen dugunaren arabera, horrelakoa izango da ere lan merkatua. Lehenik eta behin automatizazio bat dago, paradigma aldaketa egongo da enpleguan. Egia da, lanpostu askotan, automatizazioa ez da hain garrantzitsua izango, giza faktore hor baitago. Adibidez, fisioterapeuta bat edo chef bat edo antzezle bat esate baterako. Baina badira ere pertsonaia teknologikoak pati, pentsatu beharko dugu zer egin behar dugun horrekin. Baina badira lanpostu batzuk non teknologiak eginkizun garrantzitsua duen. Nik beti pentsatzen dut hemen gakoa ez dela lanpostuen automatizazioa, baizik eta eginkizunen automatizazioa. Lanpostu bakoitza deskonposatu egin behar da eginkizun batean, edo eginkizunetan eta ikusi ze eginkizun izango den automatizatua. Hau garrantzitsua da, ze ondo egiten badugu, elementu funtsezkoa izango baita, disgaitasuna duten langileak merkatutik kanpoz gelditzeko. Beste elementu bat ere mahai gainean jarri beharrekoa da. Argi dago gaitasuna duten edo ez duten langileak merkatuan jarraitu ahal izateko zentauro teknologiko edo inklusiboak beharko dira. Zentauroak kombinatu egiten dituztelako soft skillak eta empatia eta lantaldea, hau da, lehen hainbeste baloratzen dena, baina orain baloratzen dena, ez hainbeste ezagutza formala eta gero alderdi teknologikoa hori elkartu egingo da.
Beraz, teknologiaz eta AIaz hitz egiten denean, eta desgaitasuna duten langilez, bilatu egin behar dugu, hautagai egiten gaituen honek, desgaitasunaren hautagaiakaren honek, enpresaek hautatu behar gaituztenean, gure resilentziaren arabera, amets egin behar dugu, esaten duenean patik, bai, elementu handia da zentauro teknologiko hauetan, izan daitezke funtsezkoak merkatutik kanpo ez gelditzeko. Ze da bi artikulu hauek aipatzen dituzten paradigma, zer ari da gertatzen. Bi paper hauek hauxe diote. Giza datuen garaia bukatzen ari dela. Adimen artifiziala, estatistika hutsa da, datuak. Ahotsetan entrenatu behar dugu, grabazioak ematen diogu, gai medikoetan, orduan erradiografiak eman dizkiagu, medikoa dituek etiketatuak horiek dira, giza datuak. Eta ze gertatzen da? Giza datu hauek alborapena dutela, onerako eta txarrerako. Azkenean, gizakiok alborapenak ditugu eta guk entrenatzen ditugun datuak alborapenak dituzten. Beraz, AI bat da gu imitatzen gaituena. Ze gertatzen da, gu imitatzean, Gausseko kanpaiatik uzten du ertzean dagoena. Eta definizioz, desgaitasuna duten pertsonak beti kanpoan egoten gara. Erdigunetik kanpora egoten gara. Ertzetan gaude. Eta hori gertatzen da, alborapena dugunean ez gaude datu teknologikoen masa handiaren barruan. Zer gertatzen da? Datuak entrenatuta balin badaude alborapenekin, bi aukera daude. Bata, edo datu artifizialak sortzen dituzu, eta elkartu egiten dituzu egiazko datuekin edo ikasten ari zarenekin, edo bi, esperientziaren aroa sortzen duzu, non giza datuak dira erregai fosila eta edukia edo ezagutza beste gauza batetan oinarritzen da. Zer ari gara pentsatzen? Adimen artifiziala eta hemen sartzen da bigarren elementua, datuak gabe ikastea. Hau da, auto-ikaskuntza egin dezan. Zer gertatzen da? Bi egile hauek proposatzen dutena, eta gainera Txinatar eta Amerikar paperra agertzen da, AI-ak bakarrik ikasi beharko lukela hasieran giza eskuartzerik gabe guk ulertzen dugun moduan. Beraz, zer gertatzen da? AFR den algoritmo bat dugu, AI-ak ez gaitu imitatzen egiten duena da gune horretatik atera eta esperientziatik ikasi. Aia jartzen duten adibidean, egiazko mundu bat sortzen dute, non AI-ak ikasi egiten du arazo batetik. Eta hasten da entsegua eta errorea egiten, eta hasten da ikasten. Zer gertatzen da, ondorioz? AI-ak ez du arazo bat ebazten, baina imaginatu pertsona bat dislexia duena. Eta idazten duenean, zuk AI bat baduzu giza datuan oinarritua, zer egiten du AI horrek? Konparatu nola pertsona horrek idazten duen, konparatuz egile batzuekin, estandarrak direnak, modu estandarrean idazten dutenak, eta zer egiten du, zuzendu pertsona hori gaizki dago, aldatu dingo du idazteko modua, baina pertsona dislexikoa izaten jarraituko du. Ereduak saiatuko da, alborapenarekin aldatzen, 0 adimenak daturik gabe hauxe egiten du. Bere patroietatik ikasi eta aurre esan pertsona horrek idatziko duena. Seguruenez, haren antzekoa den eredu bat sortuko du eta iritsiko gara ondorio berberara. Baina gaitasun programa bat sortuko du eta ez programa bat non pertsonari aldatu egiten zaio, lan egiteko modua eta ikusteratzen zaio, ez dagoela ondo egiten duen hori. Hau oso garrantzitsua da. Adibidez, saiatzen garenean teknologiak gurekin bat egiten, oinarritu egiten gara gaitasunetan. Hau garrantzitsua da, ze bilatzen dugu bidaideak adaptatiboak, hau da. Ez da asistentzia espezifiko eta estandar bat, baizik eta simbiosi bat teknologiarekin. Zein da arazoa hemen? Arazoa da etika. Noski, teknologiaz eta AI hitz egiten dugun guztiak esaten dugu. Zein da etika? AI-ak etikoa izan behar du,
azalgarria eta gardena gainera. Hemen, etika honek hau ez da desagertzen, hemen hauxe gertatzen da. Bi mailatako funtzionamendu bat dago, egilean iritziz. Orain hauxe egiten dugu. Adimen artifiziala etikoak izan behar du konparatzen ari garelako ongiaren eta gaizkiaren gure ereduarekin. Batek esan duen bezala aldatuz doana. Hemen egiten ari garena da bi maila sortu. Etika sartzen da AI-aren etzera elikadura horretan hasiera batean mailatua dugu, lehenbizi AI-ari esaten diogu. Nahi dut programa bat edo lan ingurune bat sortzea non desgaitasuna duten pertsonak baloratuak sentituko diren. Eta bigarren maila AI-a hasten da bere kabuz ikasten zer den ingurune bat non pertsonak ondo sentitzen diren eta baloratuak. Hemen gakoa izango da AI-a hasiko dela ikusten non ea gustora gaude edo ea ondo iruditzen zaigun esperientzia. Baina ikasten ari da, gu ez gera esaten ari zer den ona edo txarra. Beraz, etika sartzen dugu ikaskuntza ekilibre honetan elementu garrantzitsua da. Ze azkenean, ari gara AI-ari esitxoak jartzen, edo barandatxoak jartzen. Eta uste dut hori dela modu bakarra AI-a eskutatik ies egiteko. Hau da, izan behar du etikoa, azalgarria eta gardena, baina iritsiko da une bat, non ezingo dugu kontrolatu AI-a. Eta uste dut gakoa dela etika sartzea ikaskuntza ekilibre horietan. Virginia, irutzen bazaizu, Laura, Sí, un segundito solo. segundotxo bat bakarrik. Eta horretarako komentatzea gakoa dira eginkizunak, lanpostuak atazaka edo eginkizuneka definitzea, eta modu irudimentsuan, proiektu pilotuetan ikustea nola sartzen den irisgarritasuna gai honetan. Eskerrik asko, Virginia. Virginia, zure liburua. Eskerrik asko gonbidapenagatik, eskerrik asko Virginia, ideia batzuk eman dizkiazu nire liburua saltzeko. Ni Bicomtechekin nator. Zentro teknologikoa AI-a lantzen dugu eta sistemak egiten dugu visual computing, ekintza 25 urte betetzen ditugu aurten. Beraz, bilakatuz joan gara datuekin, zer egin genezaken datuekin, erantzun eman dezakegun datuekin, eta esperientzia honekin. Orain galdera da, nola egin dezakegu teknologia hau benetan pertsonen zerbitzura egon dadin. Pertsona guztien zerbitzura. Hau da, desgaitasun kognitiboa ditugunak, edo zentzumen desgaitasun bat duguna, edo funtzionala. Nolabait pixkat entzunez patik esan duena, eta horreko izlairek esan dutena. Nor bere bizitza profesionalean, ez da, sentitu uneren batean, mugaren batekin, ez? Muga kognitibo edo funtzionalal batekin, arazo bati aurre egiteko orduan. Beraz, hemen gauza da, nola erabili dezakegu potentziala handi hori ikusten ari garena, AI-ak badu potentzial ikaragarria, nola sortu ditzakegu ingurune seguruagoak, irisgarriagoak, plataformak sortu, tresnak, empatia eta lankidetza bultzatzeko. Soluzio mordoa daude. Erraztu egiten dutenak, muga fisikoak basate bateko exoeskeletoak daude. Edo arlo industrialarekin zerikusi duten gaiak, modu automatikoan lan egiten duten programak, lankarga murrizten digutenak, eta uzten digutenak gauzak egiten duzten, zerikusi handiago dutenak sormenarekin, komunikazioarekin eta bar. Badira plataforma kolaboratiboak non ez garen bakarri sentitzen, badaude beste eragile batzuk, eta bakoitzak du bere eginkizuna. Gauzen interneta dago, hor inguruneak monitorizatu ditzakegu ingurune seguruagoa sortu. Zer ari da egiten pertsona, nola lagunduko diogu? Eta hor, beso robotiko bat ere izan lezaken momentu batean. Eta bar. Beraz, soluzio teknologiko ugari daude, eta ikusi behar duguna da, Virginiak esan duen bezala,
Nola jarri teknologia hauek auzi konkretu askoren mesedetan, pertsona baten baldintzak kontuan hartu, ze behar izan ditzaken, eta bar. Atzera egingo dugu datuetara, eta adimen artifizialera, ze hype bat dago honen inguruan, foro guztietan entzute dugu eta bar. Hype. Por dar un poco de perspectiva, la inteligencia artificial nació en los años 90. 90ko hamarkadan sortu zen adimen artifiziala, lehen makina batzuk ikusi genituen, non sarrera datu kopuru bat zegoen, neurona batzuk jartzen ziren, konektatzen ziren, saiatzen ziren ikusten ze lotura zeuden datu horien artean, eta harreman horien arabera erantzun bat ematen saiatzen ziren. Ibilbide bat eduki du adimen artifizialak, ikaragarria, zientziako arlo askotan gertatu den bezala, machine learningetik abiatu ginen, active learningera pasatu ginen gero transformerrak ekarri genituen hozitara eta bar. Adimen artifiziala saiatzen da gizakiek egiten dituen lanak erreplikatzen. Txakurren argazkiak erakutsi, eta azkenean argazki berri batean txakur bat identifikatuko du. Zergat, nondik dator boom hau? Ze, esaten duen bezala, aspaldidanik lanean ari ginen, 55 urte generaman lanean, eta gu hasi aurretikan ere bazegoen, adimen artifiziala. Gertatu den gauza bakarra da, neurona sistema horiek, ulertzen dutenak eta erantzun bat ematen dutenak, neurona kopuru horiek, gure garunaren funtzionamentua replikatzen dutenak, biderkatu egin dela, ikaragarri haunditu da maila esponentzialean. Gaitasun konputazionala asko handiagoa delako orain duela 10 edo 20 urte baino. Beraz, prozesatzaile handiak dauzkagu, zerbitzari handietan daudenak, hektareak hazten dituztenak. Eta horiek gai dira milaka, milioi datu konputatzeko. Eta horietatik abiatuta entrenatu ditzakegu ereduak erantzun zehatzak emango digutenak. Gauzeko kanpaiera joango naiz orain. Milaka, milioi datuiek entrenatzen dira, azterlanen ezberdinetatik etorri direnak, irizpide ezberdinen arabera eta bar. Jakina, representazioa handiena dutenak adierazgarriagoak direla ulertuko dute, eta orduan emango dituzten erantzunak gehienetan agertzen edo gehiago agertzen diren horien araberak landuko dira, eta alborapen bat egongo da. Saiatuko da, interpolazio lan bat egiten, ikusteko non dagoen normaltasuna. Orain ikusten ari garena da, eredu handi horiek barne hartzen dituztela auzi etikoak, adibidez nola esango diogu ereduari etikoa izan dadin maila ezberdinetan, eta ez ditzatela erantzun inkoherenteak eman, dedukzio erabat testu inguruz kanpoko ematen dituzte, nik ereduari zerbitzu konputazionala handi bati emango ditu informazioa Oklahoman dagoena, eta handik etorriko zaite erantzuna, hortazagarritasuna galduko da, datu pertsonali dagokienez, eta bar. Zein erantzuna galdetuko diazu? Behar bada publikoak izango du. Bueno, gako bat emango dizuet. Ez dago idatzita erantzun hori jakina. Lanean ari gara, une historiko horretan gaude denok, baina badirudi galdera handi horiek hausteko gai izan beharko genukela, txikiagoak izan daitezen, automatizatzeko, helburu oso zehatzekin, datu oso zehatzetatik abiatuta, eta bar. Beraz, galdera bidali beharrean horrelako adimen artifizial erraldoi batera, txikiagoetara jotzeko aukera izango genuke, oso ekintza zehatzekin lan egingo luketenak.
Ez gara ari pertsona oso azkar baten pareko zarbaitetaz, baizik eta, rol bat izango duen pertsona arruntagoetara mugitzeaz. Eragile arkitektura bat izango genuke, internetera deitzeko aukera izango litzateke, gero arrisku predikzioan lan egingo lukeen ia bat eta zeitza egingo genuke, gero beste batek hori txostenekin lotuko luke, eta hor elkarreragin naturalarekin lan egingo luke, beste ia batek eta bar. Zer dago aretoan gai hori buruz, zer dakizue ingurumen inklusiboei buruz lanean teknologiarekin eta gaitasun edo desgaitasunekin lotuta badaukazue, aipamenik, erantzunik, oharrik? Oklahomara bidaltzen ari gara, une honetan, galderaren bat, Oklahoman badago norbait? Uste dut badagoela galderaren bat. Erabili mikrofonoa mesedez. Sí. La primera cuestión es si el seco es necesario. Alborapena ea beharrezkoa den edo ereduak txertatzen duen. Ze pertsonek alborapena izan dezakegu, baina baita ikuspegi bat konplexotasunari erantzungo diona. Ikuspegi zabal bat eduki dezakegu, inklusiboa gai baten inguruan. Gero baliabideen kontsumoari buruz aipamen bat egin nahi dut. Datu kopuru handiak erabiltzen ditugunean. Eta hirugarrenik, babes ereduak aplikatzearen inguruko arazoak, Europar Batasunetik kanpo dauden zerbitzaileak erabiltzen ditugunean. Bai, beste erreakzioaren bat? Era bat ezberdina den kontu ez hitz egin dezakegu beti ere ingurumen inklusiboez ari baldin bagara. Aniztasuna, gaitasuna, desgaitasuna, zer daukazue buruan? Lejos de Oklahoma. Oklahomatik urrun gaude. Ajoraz bat zaizue tatuei buruzko galderari entzungo diot. Guk abian jarri dugu programa bat, algoritmo bat, desgaitasuna duten kontuekin lotua. 11 badugu desgaitasuna duten pertsonei buruzko datu base bat, dagoen handiena. Duela 15 urte, intermediazioaz zegoen algoritmo garrantzitsuena daukagu. Genekien enpresak lan intermediazioa edo bitartekaritza egiten ari zirela, gutxienez lehen mailan. Baina desgaitasuna zuten pertsona asko kanpoan geratzen ziren eta ez ziren bigarren mailara iristen. Zer gertatzen da? Gure garuna irekia dela, baina iak datuetatik ikasten du. Gure eredua gomendioak ematen ditu eta orduan 20 hautagai onenak ateratzen ditu, baina beti desgaitasunarekin zerikusia duten, desgaitasuna duten pertsonak kontuan hartzen ditu, eta hori da lehen bizi egin behar dugun azterketa. Zer gertatzen da, postu batzuetan desgaitasuna duten pertsonak ez direla eskatzen, eta jasangarritasun manage bat eskatzen duzunean, ez daukago eredurik, ia ez dagoelako. Eta horregatik gizakiok, burua, irekia izan dezakegu, baina hemen estatistikan oinarritutako beste arlo horretan, ez. Gero, iari buruzko azterlan bat egin dugu, bakardade nahi ez dugun edo bilatu ez dugun bakardaderi buruzko azterlan bat egiten dugu. Zer gertatzen da, hor badirudi ulertzen dugula sentiberatasun handiko gaiak ulertzen dituela iak.
suizidioak hortik etorri dira baita ere, edo egon dira horlako arazoak. Orain iak zuzenean askotan poliziari deitzen dio. Baina Europan lan hori egiten ari bada ere baliteke atzera geratzea eta enpresek implementazio lan hori egin beharko dute. Kristina? Galdera konplexuak dira, nahi alborapenaren adibidez. Ze datu erabili eredu bat entrenatzeko. Ze datuek dena baldintzatzen dute. Orduan, ze gomendatu dezakegu hor? Hurbilpen bat erabiltzea, parsimonious modeling, non zu konplexotasun bat aukeratzen duzun, sarrerako datuei dagokienez, bat egingo duena lortu nahi duzun erantzunarekin. Lerratuta egongo dena. Ez dakit, nik zaldiak identifikatu nahi baldin baditut, arraza jakin batekoak, ez dauka zentzurik bestelako daturik sartzea, beste animalia batena, adibidez. Baserri batean aurkitu dezakeguna, etxola batean aurkitu dezakeguna. Oso sinplea da, badakit, baina datu kopuruak orekatu izan beharko luke. Identifikazio atazari dagokionez. Nik benetan ikusi nahi dudana baldin bada, ze giza ezaugarri dituen, baldintza ezberdinekin eta bar, izan ditzakedan banku batean lan bate aukeratzeko, behar bada, entrenamendu datu kopuru bat beharko dut, baina orekatua egongo dena ezaugarri nagusia kontuan izan da. Bankuan dauzkadan pertsona horiek, oso zaila da orokorren hitz egitea, baina tira. Legeriari dagokionez, badugu Europako legeria bat, nahiko protekzionista dena, eta datu pertsonalak ondo identifikatzen dituena, pertsona bat identifikatzea albideratuko duen edozein datu izango litzateke. Teknika oso sofistikatuak aplikatu gabe, jakina, inteligentzia zerbitzuen esku egongo lirateken horien modukoa. Osasun datuak, adibidez, edo adina, generoa eta bar, horiek datu pertsonalak dira, guztiak. Baina datu pertsonalak ditugun momentuan, ezin dira gure zerbitzarietatik atera, ezin ditugu ia sortzaile batean sartu edo zein modutan, ez trazagarritasun perfektua izan behar dugu, eta datu horrek anonimoa izan behar du, aldez aurretik anonimizatu egin behar du, jada datu pertsonala izateari utzi behar dio, eta ezin duzu edo zein moduz atera, hala ere. Amerikako legerian, estatu batuetan, askoz permisiboagoak dira, eta hor ikusten da ze nolako oztopo jartzen ari garen, estatu batuan askoz azkarrago dijoaz, legeriak baimen hori ematen dielako, alegia datok erabiltzeko aukera gehiago dituztelako, entrenamendurako. ¿Hay alguien en Oklahoma? Oklahoman badago beste inor. Nik tarte hau amaitu nahi nuke, uste dut bukatu zaigula, irudi batekin. Ez dauka zer ikusirik hitz egin dugun horrekin, baina goiz osoan zehar pentsatzen ari nintzen, ez? Kuboaren teknologia. Ur-kubo bat. Ura eramateko teknologia bat. Eta hori 11 urteko pertsona batek da erama, ez dakigu desgaitasunen bat baote duen, baina ur-kubo hori eramaten ari da etxeraino, 5 kilometro ditu. Eta ingurunea da, desplazatuta dagoen populazio bat, klima aldaketagatik, edo estatu batuetako agintariek hala eraginda. Migratzaileak ondo hartzen ez dituena. Galdera litzateke, 11 urteko neskato edo mutiko baten ikuspegirik 5 kilometrotan eraman behar duen kubo horri begira, pertsona landu beharko litzateke, haren gaitasunak, teknologia, ingurumena. Uste dute hori guztia landu beharko litzatekela.
Ze, bueno, badira ingurune virtualak, nun teknologia digitala dan, baina beste leku batzuetan ingurunea erabat fisikoa da, politikoa, militarra, eta teknologia izan daiteke besterik gabe urkubo bat edo burnizko barra bat. Eta teknologia enpresak idatzen dituztenek eragina handia daukate ezberdintasunak desegiteko. Aniztasuna zari gara eta esaten dugu inklusiboa izan behar duela, baina badirudi baztertzailera izan daitekela eskluyentea alegia. Nik uste dute inklusioan eta normalizazioaren gai honetan, aniztasunaren gai honetan, zenbaitetan ate batetik sartzen garela eta beste batetik ateratzen garela. Alegia aurrerapen teknologikoak egiten ditugu, baina halako batean horiek eskluiente bihurtzen dira, baztertzaile bihurtzen dira, ze behar bada ez gara konturatu, ez geundelako leku egokira begira. Batera bizi dira esperantza ekarriko diguten teknologiak, inklusioaren ikuspegitik, beste zenbaitekin, benetan beldurgarriak direnekin. Eta galdera litzateke, ea, benetan teknologia hori inteligentea dan, eta pixka dualitate horrekin geratu beharko genuke. Alegia, zenbateraino dagoen jendea aztertzen ari dena proteina bat nola tolesten den, eta, bueno, benetan inklusiboa izango den gizateria bate prestatzen ari direnak, eta beste batzuk erabate kontrako egiten ari direnak. Zuk klima aldaketa aipatu duzu, dena lotuta dago elkarri. Nik horrekin bukatuko dute, ikuste duzu ez direla oso izuaikorrak, baina tira, urrengoari hitzen bango diot. Bai. Onda Artzianoen, Artzianoen leyenda bizi honi emango diot hitza. Ze gaizki eman didan horrek belarrira. Eta pixka sobreaktuare bai, baina barkatu egingo dizute, zaren alzarelako. Baina sobreaktua iruditu zait. Beti bezala, oso ondo eraman duzu, inguru oso interesgarria izan da, naiz eta bukaeran, bueno, pesimista geratu zaizun teknologikoki, ze egia da teknologia batzuek laguntzen digutela, izugarri laguntzen digutela, eta beste batzuek, ez hainbeste ez, nahiko beldurgarri gertatzen zaizkigunak. Tira bat, txalo bat, Fernando Fantobarentzat, Virginia Cafeorentzat eta Cristina Martinentzat.